Gernika Lumoko segundola eta musika eskolak ikasturte honetako bigarren kulturastea burutuko du. Apirilaren 4tik 8 bitartean, kulturraste honek hiriko hainbat agertoki beteko ditu soinuekin datorren aste honetan. Lehenengo kontzertua Bilboko kafeantzokiak antolatzen duen aurmusika topaketan parte hartuko duten abesbatzeko ikasleek burutuko dute. Apirilaren 4an, astelehen honetan, 6etan musika eskolarentzat kulturrastea ekitaldi finko izan ohi da, pandemiaren murrizketen ondoren berriro ospatuko dute. Horrela apirilaren 5ean asteartez, Elai aretoan 2 entzunaldi egingo dira, lehenengoa 6:30, hasi berri diren 6 urteko aurrekin eta 4 eskuko obrak interpretatuko dituzte pianoarekin. Eta bigarrena 7:30, pianoa, txirula, baso elektrikoa, klarinetea, biolin eta tromparekin. Hauek bakarka eta ganbera taldeka gauzatuko dituzte euren interpretazioak. Apirilaren 6an, asteazkenean, Elai aretoan beste 2 musikaldi programatu dira, 6etan arratzaldez biolina ikasten ari diren ikasleak, banaka eta taldeka interpretatuko dituzten lanekin, esku orkestra txikia eta ganbera taldea, eta 7:30 trompa duoa, haize talde bat, kimuak deiturikoa, akordeoi taldea eta gitarra orkestra. Apirilaren 7an, osteguna 6:30 Liseo Antzokian, hastapenetako ikasleen 5 urtekoen txanda izango da. Interpretatuko dituzten abestiak beste Deep Purple, AC/DC edo Elfman artistenak izango dira. Ekitaldi honetan, ari orkestra ere izango da eta joko dituzten piesen artean DHF Gluck, Hans Zimmer, Oasis eta Sea Maiz musikarienak izango dira. Amaitzeko apirilaren 8an ostiralez Elai aretoan piano ikasleek protagonizatutako 2 entzunaldi prestatu dira, bata 6etan banakakoa, bestea 7:30 ganbera taldearekin gauzatutakoa.